Noiz esango ote dugu tronpatzeko beldurri gabe gerra komertzial bat martxan dagoela mundu zabalean? Gururen batek baieztatu arte hemen esango dugu balizko gerra hori urats azkarrak egiten ari dela, eta beraz gero eta errealagoa dela. Izan ere, Amerikako Estatu Batuek eta Txinak muga zerga gehiago jarri dizkiete elkarri aste honetan. Trumpen administrazioak Txinaren 1.323 produkturi arantzelak igondoren, 106 produktu amerikarren importazioa garestitu zerantzun du Pekinek. Tentsioa gora doa bi herraldoien artean. Bai, produktu elektronikoak, robotak, trenmakinak, botikak eta armak agertzen dira Amerikaren zerrenda beltzean. Muga zergaiek aste batzu barru dira indarren jartzekoak. Baina Pekinek ez du itxo nahi izan Trumpen aurrean makurtzen ez dela erakusteko. Besteak beste, estatuetako autoei, produktu kimikoei eta sojari 125%-ko arantzela jarriko diela iragarri du. Pekinek eta Washingtonen arteko norgehiagoka ematen du honek momentuz, baina ezin da ahaztu Europako batasuna itxaron gelan duela Trumpek. Maiatzaren lehenerako nahi duelako akordio bat Europarekin. Muga zergen mehatxuak hor jarraitzen du alegia, Europan berriz ez daude prest presio horrenpean negoziatzeko, laster ikusiko da horrelako egoera batek zer ekar lezaken.